Bertsolaritza beti ez da txapelketa, barre egiten eman omen dugu buelta. Jarri zazuen noizean behin arreta, bertsio mundua beste mundu bat da eta. Bakatia, iarekin, nor gehiago? Ia. Lodia. Nola? Gobela eta ola. Baina saiatuko gara izan daitezela hola. A ber, zer rima gehiago da? Ola. Ja, baina hola da erdena, da? Ez, ola. Hola, olatua. Baina adibidez zainetan daukaguna? Gorria? Odola. Eta zein gehiago? Gobela. Hola amaitzea. Niri bost? Axola. Eta, zaila da, bertsoak egitea. Bai. Ez. Zer behar da, bertso hon bat egiteko? Rimak. Rima honak behar dira? Bai. Bai, eta ideia asko izatea, ez? Bai. Eta gaia. Gure maitea, olentxeroa, eman opari bat. ABSPa edo Ferrari gorria, olentxero maitea, eman oparia. Hemen batez ere saiatzen gara, ni saiatzen naiz bertsoa zer den erakusten. Beraiek ere oso txikiak dira normalean eta ondo harrapatzen dute jokoa. Eta batez ere nagusiekin igual lantzen dugu gehiago hitza, errimak, neurria eta hori dena, baina txikiekin momentuz igual oinak eman, kanta desatela, lotxa galdu eta batzutan jolasak egiten ditugu. Bertsolaritzatik gehien gustatzen jatzuena. Koplak egitea. Eta zuri? Koplak ere. Laburtza bat dira. Eta asko zer ezaguak. Bi errima, laburrero, betetzen duzu zozka. Zuen ustez zer behar da bertsolari ona izateko? Ez dakit postasunek ez egitea gauzak ez. Ze naiz eta bertsolari ona izan gaizki egiten baldin badituzu gauzkaz eta ez zaude egon behar zaren lekuan naiz eta bertsolari ona izan ez aizuaterako. Orain arte zer idatzi duzu? Gaur klasean Peru Anderea ikasi du bertsotan egiten eta ere idatzi. Hitzak eta errimak guztiak nahasi eta orduan denak bertsotan hasi. Ni 17 urterekin hasi nintzen ikastola honetan klase ematen, eta egon naiz institututan, egon naiz nagusiagoekin, zaharragoekin, eta gazteagoekin. Eta nik uste dut importantea dela, batez ere igual hernanin edo oso euskalduna den gune batetan ez da gertatuko, baina hemen bai gertatzen da sarritan euskera izaten dela klasean erabiltzeko zerbait, eta klasetik ateratzean igual gurasoek ez dakiten ez euskeraz edo ez da erabiltzen. Eta hau da modu bat, ona datoz, elkarrekin hitz egiten dute euskeraz, eta euskera erabiltzen dute gustatzen zaien zeo zer egiteko. Orduan oso importantea iruditzen zait, azken batean bertsoa delako beraiek hautatu duten zerbait, eta hizkuntza euskera da tresna. Eta gustatzen zait hori beraiek uler dezatela eta ulertzen dute eta urtebeteko epean ikusten da aldaketa bat lan egin baldin badute, ikusten da erreztasun hori. Nik aitortu behar dut txikitxoekin, nire ume txikitxoekin erreza egiten zaidala, ze dena oso simple ulertzen dute, igual nagusiagoak garenean dena ikusten dugu handiagoa eta arazoak ikusten ditugu leku guztietan, baina txikitxoak direnez esaten dizu, holan egiten da. Azken puntua egin, errimak bilatu, errimak hauek dira, familia bidez azaltzen diegu zenbat errima dauden, zeintzuk diren, eta beraiek tita egiten dute, eta hasieran igual saiatzen dira marratxoak betetzen, baina gero lortzen dute
teknika bat bertsoak sortzeko eta txikitxoekin, bai nagusiekin arazo gehiago, hori. Baina izaeragatik eta garenagatik, beti topatzen dituzte arazo gehiago, edo exigitzen diote beraien buruari gehiago. Txikiek ez, txikiek ondo pasatzen dute eta disfrutatzen dute. Bederatzi urtetatik naiz bertsolaria, orain 10 bat ditut zelako handia. Handia naizenez ez naiz oso nastia, eta bertsoak egiten ez naiz kakatia. Bi kopla txiki. Eta zen inguruan edo zer dira kopla txikiak? Lau lerro dituzten Eta bi errima. eta bi errima. Dituzten bertsoak. Eta herrimak zuek aukeratu duzue, itsasorekin batera adostu duzue? Ez, guk aukeratu ditugu. Eta zer rima aukeratu duzue? Telebista, tximista, eta beste koplan txikia eta handia. Orduan guri dedikatutako kopla egin duzue. Eta abestuko diguzue kamarari begira? Bai, venga, 1, 2 eta 3. Gaur etorri egin da gure telebista, baina erori zaigu kaimeran tximista. Berria erosi dugu kamera txikia, berriro erori da tximista handia. Zer uki behar du bertsolari on batek? Euskara. Euskara ondo kontrolatu behar du. Euskara edo hizkuntza bai. Eta zuei zer da gehien gustatzen jatzuena, amendik, bertsolaritzatik, zer da gehien gustatzen jatzuena? Egitea. Ez dakit, lagun berriak egitea eta bertsoak. Ni bertzotan hasi nintzenean ikastola honetan ez egoen bertsolaritza estraskolarrik edo orduz kanpoko bertsolaritzarik. Orduan Fredi etorri zen, baina gerora bebai Jon Lopategi etortzen zen ikastolara. Ni eta gero Arratei, Aro, Peru Bidal eta Jon Euria entrenatzeko. Eta nolabait asko eskertu genion onaino etortzea, garai horretan esan neukan bapateko talderik eta entrenatzeko talderik, eta bera Gernikan bizi da eta Algortaraino etortzen zen astero, eta hori asko eskertu genion, eta berari esker ere txapelketak gertuagotik ezagutu ahal izan genituen. Ez gaituztenak begiko, poso indutako zurrumurruak, ez du gure itxakilko. Norbaitek ala nahi luke baina ez gaituzte bere iziko, fasismoaren aurka borrokan jarraituko dugu tinko. Itsasok azaltzen digu ze lehiaketa dauden bertso paperetan, eta orduan kontatzen digu nola egingo dugun eta nola lan egingo dugun, eta bidaltzen dizkigu etxerako lanak zenbat bertso egin behar ditugun hurrengo egunerako edo zer egin behar dugun hurrengo egunerako. Lehenengo egiten duzu azken puntu osoa, eta behiratzen duzu errima duen hitza, eta orduan zuk idazten dituzu hainbat hitz errima berdina dutenak, eta gero hasten zara silaba kontatzen eta bertsoa osatzen. Batzuk diote igo zarela, egan egiten zerura, bizitza berri on bat zerotik, hasiko duzun lekura, baina ezaztu gurekin egin, zenuen bizitza hura, erantzunek alde egiten dute, zuk egin duzun modura.